Digitalizazioak eragin zuzena izan du ikus-entzunezko sektorean, nola ez, informazio eta komunikazioen teknologiak arindu egin direlako eta merketu ere bai, ezta? Eta orduan horrek hankaz gora jarri du alde batetik bai sektorea bera, komunikabideen esparrua eta audientziaren izaera ere bai. Kontsumitzaile huts izatetik pasatu garelako izatera ere, eduki ekoizle, parte hartzaile eta hor badaude hainbat terminologia audientziaren rol berri hori definitzeko. Erronka bat ere bada ikus-entzunezkoa nola ari den hibridatzen informatikaren alorretik gehiago etorri den fenomeno edo gamifikazioaz hitz egiten ari gara, adimen artifizialaz, errealitate birtualaz eta abar, ezta? Eta hor badaude bi jakintza esparru ari direnak hibridatzen, produktu hibrido edo eskaintza hibrido horiek sortzeko, eta ikus-entzunezkoetan aritu izan den enpresa horrek badauka zelabait eguneratu beharra edota elkarlanean formulatu beharra egiten duen jardun hori. Geroz eta espezializazio gehiago existituko dira eta horregatik garrantzitsua da espezializatzea alor baten, beste baten, eta irudikatzea etorkizuna izango dela espezialista desberdinen arteko elkarlanean oinarrituko den lan bat, ezta? Argi daukagu gradu honetan egiten dugun lana oso garrantzitsua dela, euskaratik komunikatzaile izango diren ikasleak hezten ari garelako, ezinezkoa izango da plataforma handiek ekoizten dituzten produkzio maila horiek ekoiztea Euskal Herritik, baina garrantzitsua da ere begiratzea audientzia txiki horiek non dauden, zeintzuk diren gure istorioak eta istorio horiek ere guk kontatu beharko ditugula jakitea, ezinbesteko ezaugarri bada, ezta? Netflixek eta Metak ez dituztelako istorio horiek kontatuko.